Azkenin gu moldatu berginen, ez? Danborra da adibidez, pues, bizitza guztia drama, orduan ez diot esango danborra dako, hemendikan ez pasa. Ze kontzertu dakat, eta orduan pixkat modifikatuz, Euskal Gunean baita ere afariak ematen dira, orduan pues, afaltzeko garaian pues, pixka bat aurreatu genuen, eta hola modifikatzen, orduak eta zirkuitua modifikatzen, azkenin ja formularekin topatu genuen, eta bueno, pues aurrea, eta hori, zailena nire ustez, zailena edo komplexuena izan zen, hori, ordutegiak ondo kuadratzia. Eta, bueno, gero hasiera batian soinu ekipokin egiten genuen. Orduan, kontzertu bat bukatzen zunean, pasatzen ginen urrengora, dena montatu, soinu proba egin, bitartean aurrekoa zegon jotzen, hori bukatzen zunean berriro desmontatu dena eta berriro beste toki batea, eta kriston liadak ziren, ez ginen geldioten, eta kriston mobidak guain ja, pues, urtean poderioz, pues, udaletxiak adibidez ja jartzen ditu bi soinu ekipo, Txosnetakoa eta Euskalgunekoa adibidez, pues, horiek beti ondu dira, eta Txosnekoei pues, eskatu nilen baitare Edersonekoei lekuzarreko ekipua jartzen zuten, eta bueno, pues, udaletxiak baitare xenpelar eta gailurrekoa jartzen du, orduan nahiko errex eta kontrolatua dakagu dena.